anajebion ziala, dimen gari joteko, ja prest, garimetak zabaldu soloan, udako kanikuleagaz, bero egin, kiskortu, eta gari joteko, ez da? Eta, alan da bizela, agertu jakera zube bat, zuben demonio bat. Eta orduen, zenotzela nahi anaketxikarrak nauziri tragaik hori, da, zenotzela nauziek itxiopakean, ze hori joanikoak inedopai, da itxiopakean. Ez, tragoin bai bat. Data guztiko, nauzien esan barik, joan zela ez tipa egitik ez edo zeragaz, da jaurtinotzela, eta guztenan puntia edagite, ez taldu jakien kobasoloan, baltzolako. Da, gariok zabaldu, gariok jo, eta gero, anakezarra itoko iakon joatea gerra batera, ez da usaten nora. Eta, joan zelan gerrara, bandik ez dizen bakaren denporan, lizentzio eta etzerako bidea hartuz batera, gabon egune. Berak ezekiran non dagoen be, eta alako baten, burumakur dagoela, pentsakor, gertu jokola gizon bat ondoan ondoian zite, esan hotzela, aldeko txiko osorroak horri berde, osorroa da mezmirue, osorroa berde. Esan hotzela, izeldakipa aldeko txiko barririk, nik, jakin bebai, akortaz baten zelan egon zintzien anajebiok soloan gari joteko eta zubea hartute ire anajeak esan trageik hori, eta ik esan dutzen ez, joanikoak indiak eta itxiopakean, nahu izin nintzen, diabrue, bitik, azamartxik arrafalta joat. Da, zenbat emungo honke gabon gaube etzeko gazeitea egitek. Edo zenbat baina gura honke, horan esaten da berak, gabon gaube etzeko gazegitea. Da, gure mundu dana baina gehiago, hori ezindok. Hori ez da posible. Badok, plantai apurrin naureganean, eta nauk erangot, batzolako kobasiloren jo, egaz. Konduzio bat egaz. Ez daukinko, ez eiterenik, ez errezurik, ez jesuzik, bakarrik esango arre diablo. Da, atan paro zirean, paro lepoan, apurrin, darren horrela, haidian, baketzizu zango, zorabioa azalduko ziren kobasilola, da batzoloa aldu zirenean, esan hotzela, etorrei nahu ez barrure. Ez barrure ez, etorri hai. Da, joan zanean barrure, emon hotzela, ikastxondorra, eukelan, da emon hotzela iketza. Hau dutzako. Zertako dopa, nire etepe egiten dago iketza eta etxoa behar iketzik eta eroaik. Eta, kanpora urten dugunean, urregorrie. Esan hotzen, emoizte geho. Ez, zehan barru nostok ikusi zera, lo. Akarrapatan boa, iketenek itxeku zer eginik, Osea, joi bake-bakean, daganera, eroi gure hau, eta hartzan egon dugu lo, hartza baten ganean egon dugu lo, gure nagusie, eta joi etzera, Eta eroiak hau garriko gorri hau, ire anajeari, demoiok, neure partez. Eta, joan zan etzera, eta etzeko guzti pikeratute, zela, duden ara, eta kontuntzin, zer pasaiakon, orduen, esan hotzela anajeari, eutzo, garriko gorri, hau milostek itzako. Nizetako joak hori, lotu jok osorro gorri, mesmeru hori, lotu jok, lotu dino zanean, lotuz batera, susterra guzti, kaldozala, lainoetan zera. Hain geratu zian danak ikeratute, orduan pentsau dila, hori urregorri hori, hau ez da parte honekoa, kapada espadan, gau gaztau berrean etzean, gabon gaubeko, gauberdiko mesea, pagetako erabiliko dugu, harik eta gaztau arte. San Pedroko Elizia, Dimako parrokia. Ez da, alan gaztu ebel, ez dakipa guztiz gaztatu dauen, baina alan esaten dago ipuinak.